ánimo, ¿eh? ¿Y qué? ¿Tú en medio? Sí, sí. Vale, atentos. Bueno, arratsaldeon pilotazale guztiei, hemen gaude, Elburroko frontoian eta hasiera emango diogu emakumezkoen bigarren eliteko lauterdiko txapelketari. Horretarako badira ja pilotariak prest, eta nire ondoan baitut ere komentarioztelanetan eta ere finerietan galdu izandakoak, baina gaur egongo dira gurekin komentarioak egiten partidari buruz. Eskualdean, bien larte daukat eta bera komentatuko digu ea ze moduz ikusten duen partida Olatz Arrizabalagarekin. Bueno, bai, azkenen Olatzen kontratokatu zitzaidan semifinala jokatzea, eta nik esateken dezaketen bakarra da oso ondo ibilizala, sakez oso agresiba, eta tanto bukatzak orduan dezisiokin, ez? Eta azkenen lauterdin garrantzitsuna dian 2 puntueko idia, orduan Olatzen atletikan joko honen daula esan dezaket, eta partidun bat ikustea esperoet. Oso ondo, eta nezkeraldean, itxaso erasun daukat, eta berak Enara Gaminderen ikuspuntua esango digu. Bai, bueno, Enara oso pelotari indartsua da, eta badakigu sakez mina handia egiteko gaitasuna dakala, eta jokoan ekimena balimadaka, hendik eta mina handi gain dezakela, ez? Orduan, bueno, nik uste partidu horrekatua ikustetela, bilan artean, ez? Bilak oso indartsu dira, baina, ikusiko da bertze ze egite duten. Bueno, prest dira bi pilotariak, gu ere bai, eta disfrutatu dezazue partidarekin. Mila esker. Eta zein da mikrogura hau? Eta zein zako Bueno, arratsaldeon ikusentzule guztiei. Olatz Arrizabalaga eko zaio sakea egiteko. Olatz Arrizabalaga iasko azpi txapelduna eta sakera ekitera jungo da. Sake luzea eta Enara Gamindek ezin izan du itzuli. Lehendabizikoa tantoa sake Olatzentzako. Ez da bereziki sake ona izan, baina, ezkerrea sartzea lortu du, eta horrekin, tantoa eskuratu. Eta berriro sakera dijoa Gernikarrak sake motzagoa, eta baita ere, tantoan ikustu dut hori iez egin diola eskutazpika sakearekin, eta bote oso kaskarra eta motza egin duela, eta Enarak ezin izan du sakea arrastu egin. Bai, Enara ez dakit urduri xamarra hasi dela emateu, berez sake errestatzen abila da, eta,
bita huts aurreratu zaio, markagailuan ja dagoeneko. Zaka luzeagoa. Ona eta bai, berriro ere. Zabalera jun zaio eta Zabaleko marra ukitu egin du eta 3. zakea jarraian eta Olatzek hasiera ona eman dio partidari. Ba ez dakit niz esan, nahiko barrun ikusi ez dakit nik zuek. Igual errepikan ikusi du, baina egon da epailea bitzator hor zegoen nahiko ondoan eta... Ba, bueno, esan bezala, ez? Sakez esan dugulatzu ondo da biela, egia da igual ez duela ondo asmatu baztertzen eta hor bigarren eskapadatxoa, baina bueno, indartxua atatzeu eta horrek asko balio du. Ikuste dutenarak aber ze hasiera ematen dion partidari eta oitu ies egin dio Olatzi hor gantzoa, ondo zeukan, tantoa bukatzeko eta Hauzo hart, baina bueno, ez du sorteik izan. Bai. Bai, ikustea ez, partidu hasiera 6-aratik ja oso erasokor jokatzen hasia eta, bueno, ikuste du, sartu izan baliz, baina lauta hutsekoa. Bai, pizkat urduri ikusten dugu enara igual, azteko finala izan da, partidu garrantzitsua, gainera aurkaria ere oso importantea, ezakit? Bai, bueno, nik uste aurkaria baino gehiago bea txapelketa honen garrantzia dela behai erasango diona gehiago ez. Baina esakea erdia eta enara oso sakatzaile hona da. Ez du asmatu sartzen. Bueno, zen miren pilote igual tanto pilotatu dena edo igual, hortengo. Ba, bueno, 3. Uste du baina arte tanto luzena 3 pelotazoko izan dela. Tanto motxak hasira hontan bai. Bai, ez dakita gainera olako partioetan beti eta final batean izan da gainera, beti lendebizeko hontek izan dira peloteo iagorekin, eta pizkate urduritasunak entzeko, eta pizkat jagorkutza ja berotasun puntu horretan heltzeko, baina hasiera oso azkarra eman diote, pilotakada gutxi, eta bueno, pizkanaka martxan eta ritmoan hasten diren. Sakea Gamindek baztertu ezinik, baina urduritasunak. Bai, azkenean ez du gainera arrimatu eta gainera badakigu nolako frontoia, elburruko frontoia nahiko lurra bizia doaka, baina ez daude asmatzen sakearekin, baina tanto egiten ari dira horrekin. Bai, eta 3, ez? Ez dugu ikusi bendikan tanto bate luzeik, ez elaboratu ikan, urduritasuna, tentsioa, nabaritzea, eta aber, pixkat partiduan sartzen dian da pelotakada gehioko tantoak ikuste diteun. Ordoa, enara berriro sakera. Luzeagoa honetan. Eta Olatxe eskapatu egin dio Zabalera. Beste sake bat. Bai, ez diote hartzen sakeari, ez dakite finalaren presioagatik edo, ze pilotak ere ez dira oso biziak eta nik uste egokia direla pilota jokatzeko lako frontoi batean. Bai, egia esan, orokorrean edo normalian ez dugu pelota horren bizik erabiltzen gure partidutan, eta egia dela txapelketa honetan beti pelota bizixeok erabiltzen diteula eta gutzako oso ona dela ez. Partidu politiagok eta gure maila hobeto ikusteko ere balio izaten dutela, baina bueno, tentsio eta urduritasunak beste aldera eraman dezake gauza ez. Zailtasunak pelota jartzeko eta gaina abiadura honekin beste sake bat enarak. Dominatzeko pilotaka ona, motzago. Latxek luze, bolea Zabalera. Ondo Latxek defentsan eroritakoa. Eta Olatxek dejada bota ezen nahi du. Orain arteko pilotakada gehien izan dako tantoa. 7. 7 pilotakada. Bueno, behintzat ikusi dugu joku pixkat. Aurreneko tantoa joku pixkat da ona. Ez dakit asko arriskatzen ez ote dia nahi. Ez, olako final baten aurren.
Presaka, bai, presaka. Hori, miren, nik uste hori ere presaka debiltzetela, igual pizkate altura gehiago biatzen frontoian, igual ikuste dakatela, nahiko joku antzeko dakate pilotariak, abiadura handia ematen diote pilotari, ez dut frontizen ez dukete altura handirik bilatzen eta ritmo sartu nahi dute, baina nik uste dut bilek ere presaka debiltzetela, eta horregatik tanto nahiko motzak esaten ari dira. Sake ona luzea, oso ondo Olatzek, luze berriro narak oso ondo, eta Olatzek defentsan ondo, iparetak eta zoragarria. bai. Oso ondo enarak, oso ondo. Bai, bere jokoa egiten nahi da, ez? Pelota luze bizi jarri eta bipareta ehar batekin, bueno, nahikoa izan da Olatzen gainatu eta tanto iteko. Bai, ez, nik azkenean txapelketasunan ikusi dugu ritmo sartzen zuela eta abiadurarekin eta bai, biparetarekin eta dejadarekin txapelketasunan min handia egin duela, bai. Eta frontoi bizi hauetan biparetak asko balio du. Eta ez bakarrik tanto egiteko, baizik eta aurkaria igual biparetara heltzen bada igual, frontoi oso dakazu libre bizkate tantoa bukatzeko, Baina primeran ari egin dugu azkeneko tantoa. Sakea berri honarak, luze ere, oso ondo. Resto ona Olatzek. Eta dejada eta... Presaka, ez? Presaka... Bai, ez dira, bate partidua, ez dakit partidua luzatzeko goik ez dakaten, edo oso azkar jokatzen ari dira, eta, bueno, ez dakit, gutxina faiatzeunak irabaziko dula emateu. Zeniteke, baina bai. Bata besteari beldurra edo olakoa dabiltzate, baina bat zere hori, lehen izan duan, azeroko tantotan, pizkate ikusi behar da aurkaria nola dagoen, pizkat partida olostu egin behar dela, luze bilatu, paretarekin aurkariaren aireak entzeko, eta baina bizkate ritmoa sartzeko, ez. Baina, bueno, hor da Olatzek sakera. Motzagoa. Sartu justu, Olatzek ondo atzera. Eta ezinean... Ez zaila da azkenean, ez? Nik uste dut, Olatzeko aurreko kaltuan hartu duenean bitik edo bi paretak edo dejadak edo tanto bukatzeko erstasun handia daka. Eta honetan horregatik enarak ikuste dute hirugarren kuadro aurrera joan da, botera eta atzera joan beharrean, batez ere Olatzen airea kentzeko asmo hori, ez? Bai. Azkenen, pelota azkarti joa, biak oso indartsu dira eta bakite oso gainen egon beharko dutela, tantoa ez badute, salbatu nahi bali badute, ez? Eta, akatxe izan da, baina, Pilota erraz Olatzek erdian, donara defentsan eta erroten zaio hor, sota manos eskerrez. Erori egin zaio aurrekoan bezala, nik uste dut, hankak igual, ez ditela hankak ondo jarri eta horregatik ezin izan du pilota eraman, baina bizkata mugimenduan eman dio. Bai, nik uste enarari Olatzek zalantza handiak sortze dizkiola, ez? Badaki Olatzek aurrean bukatzeko abilezia handia dakala, eta, zalantzan gehatzea aurrea edo atzea egin. Eta, erdibiden harrapatzeio eta horrek mina handia iteio enarai. Sake ona. Oso ona. Luzea, Luzea eta izan dugu berdinketa 3 eta 6 eta Olatzek orain aurrea hartzen du bai. Gehiago asmatzen guain. Bai, uste nahi Olatzek ja laugarren sakea egiten duena. Enarak 2 sake ditu, eskurtuta. Eta berriro dijoa Olatzek sakera. Bai, eta Olatzek 4 tanto segidan. Erreska. Motxa berria sakea Olatzek eta... Eta nahiko motxateatzen, ja dagoeneko uste 3 sake edo raiatik oso gertu atea ditula. Urtean zaio ez, mugimenduan ez, azkenean enarari mugimendua jotzeko pilotari ez du eskuan sartzen eta ez dabil bat ere gustora olako pilotakaetan eta, aukera dokan bizkate aldatzeko eta bizkate eskuan gehiago pilota ondo sartzeko. Bai, Olatzeko ondo ezagutze du enara eta badaki azpitik atea eta enarai makurtzea asko kostatzen zaiola eta, aprobetxatzen nahi da hortaz, ez? Sake bat, paretarekin orain, ondo enarak, Olatzek erraz aurrean, abiadurarekin, eraman enarak, eta gero hor paretara bideratu du Olatzek eta ezin izan du enarak eraman
eta atxeden askatzen du Enara, bere anaiarekin dagor botir honetan, Aimar Gaminderekin, eta hori ikusi duguna, azkenean ikuste dut azkenean bi pilotariak klubereko direla, elkarrekin entrenatzen dutela, elkarrere ezagutzen direla asko, eta nik uste dute esperientziare, olatzea daken esperientzia, 28 urte ditu, berez 10 urte gutxiago Enarak 18 urterekin, eta esperientzia puntu hori ere bai, olako partido garrantzuetan zer ikusia dauka ez. Eta tantoa oso ondo lantzen, ze ikusia ez daula gilegi arriskatu beharrikan, tanto egun balortzeko, ez? Lehenengo hanketa bota dio, makurtu arazi, ondoren lortu duenara ezkerrez aire sartzea eta pareta jo ondoren, hau da pelotak arriskatu gabe, baina zailduz Enarai. Bai, eta 3-6 galtzet jutetik, 9-6 irabazten jutera. Eta holako ez, eta holako partietan, beti banakako partietan takadak egoten dira, bai frontoiozan edo lauta erdian, oso horrentxo da sake izatea eta sake askuratzea ez, min handia egiten da sakearekin, bai lautean eta buruz buru, eta takadak egoten direla nabarmena da, eta horrekin ere pilotariak kontu handia izan behar dute. Eta badoa, olatzek berriro sakera, ondo arrimatuta, eta ezinean zigarren sakea olatzek egiten duena, Enarak ezin, sake txarra zen, eta gainera arrimatua. Baina igual oso estatiko ikuste dut horre Enarak horre erreztoko momentuan, estatiko eta azken momentuan atzeraka joan da, eta hor, atzean diguen pilota horiek igual atzetik aurrera jomar da posiblea du eramateko. Beste sake bat olatzek, pareta gehiagorekin, eta beste bat, Enarak... Eta sake ezberdinak ateraz, oain pareta zuzenen, oain paretakin, sake motza, aldatuz. Enarak ez dezala pelotazo bakar bate berdina jo. Ikusten zaio ez dagoela bat ere gustora batez ere, hori mugitzen esaten duzu bezala miren, mugitzen du dela kantza osoan, edo motza, edo luzea, edo paretarekin, eta igual estatiko gehiago da Gamindeke jotzerako momentuan, eta hori azkenean, puntu hori olatzeko ondo daki eta erabiltzen ari du. Ondo resta honetan Enarak luze olatzek, Enarak ere pelotean alturarekin frontizean, beste bat hori da. Ieko oso ondo, horatxa aurrerago dauka olatzek aukera, apiadurerekin, ondo Enarak, altatu du Enarak, olatzek ezkerrez, dejada, eta ez da heldu, heldu da, Enara heldu da, baina zabalera bota du dejada eta txapa bera jutzaio. Bai, egia esan ez da izaten oso partidu bistosoa, egia esan oso zuzen nahi dira jokatzen, eta, olatzio baingoz, behintzat, nahikoa izaten ari zaio hola jokatzeak, ez, ezker pareta bilatu, indarrakin, eta, dejada naizta Enara jatu, oso forzatuta iritsi da, eta, tanto itea lortu du. Hori da ez, esaten duzuna ez, itxaso, hori, ikusten dut oso horren ari dira jokatzen, irutik aurrera, eta zabaleko eremu hori ez dute ez bataz bestea erabiltzen, ezkerrez ez dute ariz dira zabaltzen hasi, eta oso daude iruaren barruan, eta erditik txokorako eremu horretan ari dira jokatzen. Sakea motza, eta oso ona arrimatua, oso sake ona olatzena bai. Olako sakeako zaila dira eramatea, oso bajo di joazte, pareta aukitu eta segituan lurrera di joazte. Bai, eta olatzek ja sakez tanto asko lortuak ditu, eta meritu oso ez. Hasieran igual urruritasunak eragin gozun, baina ja partiduen erdian goaz ja, eta ikusten da. Asko esmatzen. Olatzek berriro sakera, konfiantza handiarekin ikusten zaio final osoan, oso ondo Enara errestoa, eta zahartu egin du ezker gantzoa, oso ona, gainera erdira eta eskura torri zaio, eta justu txapa oso ondo bilatu du, eta oso tanto ona sake errestoan, oso ondo egin du Olatzek. Ez da errestoa txarra ere izan, fuerte jodio, baina ez du
Olatzei erdi ingatu zaio, eta nahiz eta zaila izan oso arte eta tanto bikaina. Hori da, ez? Ia 3. kuadroan sartu da Aires Olatzeke, oza, restua ona zen, alturarekin gainera, baina Olatzek gainera abantean dakane markagailuan, ikustu dut gehiago arriskatu egingo duela. Beste sake motz bat. Eta beste sake bat, ja, 9. Asko da, 22ko partio batean, baina sake honak egiten ari da, motzak, hor gerria asko jetzi behar duenarak, asmatzen ari da ikaragarri sakarekin Olatzek, eta min handia egiten ari dio Enarari. Bai, Enarare ez dut ikusten bere egunik onena izaten nahi denik. Normalen, sake reston oso pelotaria bila da, eta ez du problema handik eukitzen, baina gaur, egun guztik berdinak ez dira izaten, eta gaur asko utxe egiten nahi da. Bai, ez, uste dute hor defentsa batez ere, defentsan saketik errestuak ere bai, defentsan ere ez dago bat ere gustura, eta errestorako momentuan ere bai dituen pilotakadak azkenean ez du altuera bilatzen eta hori egiten ari dira, markagoioa bakarrik 6 tanturekin egoten eta batez ere ez duela bere maila erakusten ez, ikustut azkenean Olatzi azkenean sartu behar bazoio 5. kuadroan, urruti, alturarekin, pizkatzuri denbora emateko, baina Olatzek ez dio usten bere jokoa egiten. Errestoa ona, helduko da, Enara, baina horrengo pilotaka da ezin izan du eraman ondo Olatzeke, ondo mugiarazi, aurreko gantzoa zabalera, honetan inakoa egin du txokoan, baina gero hortik ezin da mireren dirik egin Enarak eta eskura bota dio eta Olatzek gainetik partzearekin nahiko izan du bere 17. tantoa eskuratzeko. Pelotari bat hain ondo aidanen gauzak txukun, faioi gabe, zentzu ziten, azkenen nahiz eta, egia da igual Enaran eguniko benaztela, baina oso zaila da honi buelta ematea. Azkenen reston zaude, sakea beti fuerte indartsua idatatzen, eta egoera oso zaila Enarantzat. Eta oso ondo, Olatz ikusten dute, oso zentratua, finalean, partidan, tanto batetik bestera, erritmoa sartzen, sakea berriro, sakearen ondo arrimatu gabe, baina ona, eta txarra, zaio? Bai, txarra eman dute. Arnaz pixka bat Enarentzat, pelota aldatu, eta ea beak takada txikitxo bat iteko aukera daukan. Ondo txartu da Olatz, eta arresto ere ona izan da, nik uste dut Enarari igual falta zaiola pizkat frontizion altura gehiago bilatzea, ez da indarrarekin eman azkenean Olatzen airerako ere etortzen zaio ondo, pizkat altura gehiago olakotan errestoan eta pelotioan, pizkat ere bere ere bai, ritmoa saltzeko eta pizkat konfiantza pizka bat hartzeko, Olatzek jokatzen ari den moduan ez bigar nazarik ematen duzten, baina, orain Enarak sakarekin bine egiten duen eta pizkanaka jokoan sartzen den. Orduan Enara sakera, ondo sakea, luzea eta arrimatua, eta tantoa ondo Enara 3. ja sakez, ikusleak ere hemen animatzen pizka bat, beti hori ikusleak atzean joana beti animatzen juten dira. Bai, ikuste dugu sakeakin zelako mina egin daiteken, bai pelota hauekin eta bai kantxa honetan Orduan, aber aprobetxatze duen eta pixkat markagailoa berdintze duen. Eta ordua sakera berriro Enara kaminde. Sake luzea berriro eta arrimatu ere bai, ona ere bai. Eta oso ondo Olatzek Aires altura asko bilatzen. Zabalera dejada, oso ondo Enara. Hasi da, pixka soltatzen lehenengo jokaldia botatze duna ondo ateatzen zaiona. Leheno bota ditu dejada, baina apazpira jontzaizkio. Eta ikuste dugu, pelotaka on batek ze minin dezaken frontoi osoa lauterdin jokatzen zeunean eta kantxa osoa libre geratu zaio. Eta ondo aprobetxatu du. Txapelketa osoan ikusi dugu, dejadarekin tanto asko egin dituela, eta errestasunak dakala dejada botatzeko momentuan. Sakea berriro zeona, arrimatu eta luzea, hor daka beste bat, paretak, eta lurrera egin zaio.
presaka ikusten dugu hor, enara aurrekoan asmatu du dejadarekin, baina honetan ere bi pareta bota du, aukera dauka beste pilotakada bat gehiago botatzea, pizkat tantoa lusatzeko, arrimatzeko eta pilota egoki batean gero tanto bukatzeko, baina pizkat uste dut presaka da bidea. Bai, nik uste ez da olako modo kantxan, badaki olatz aurkari zaila dakala, eta, bueno, kale edo bale bota du bipareta, eta, bueno, ez zaio ondo atea. Olatz berriro sakera, motxa eta arrimatua, eta oso ondo zein egiten ari den sakearekin. Oso motza, gainera ezkerreko pareta jotzen duenean segituan lurrera dijoa, ez doka denbora askorik, enarako ezkerreko eskua sartzeko hor, erresto egiteko, eta asmatzen ari da 10. ja sakez, eta emeritzagarren tantoa, eta pizkanaka bigarren edizoko txapelaren bila dijoa Olatz. Motza, baina resto ondo, abairez dijoa, heldu da, goitik pasako du, helduko da Olatz, ez... Honetan bai heldu dela enara eta gainetik pasatu egin du eta 10. ja enararentzako. Etzen pelotaka da erresa, hor ia lurren zeunen indarrak atea ditu eta oso ondo sartu eskun eta buruzgen pasa. Bai, Olatzire bai hor bote arraroa egin dio, ez, bertan zeon, eta, bueno, azkenean ezin izan du eskua sartu eta Enara gauza oska on asko ditu, baina oitako bat izangoa bukara arte, 22 arte aurkaria bintzat ez dula etxiko. Hori da, azkenean ikusten asmatzen badua berzakean, eta gero aurrean dakan pilota tanto egiteko aukera baduka, jarraituko dela saiatzen. Resto ona, pelotea, Olatz oso ondo luze bilatu, enarak ere bai, hor luze, eta eroritakoa Olatzi. Agian enarak inberko lukena izango litzak ez, azkenen Olatz kantxatiko frontisetik analik eta urrutina mantendu, eta bueno, behintzat aukera oikendu aurren jokaldik iteko. Bai, hoi da, nik berdina pentsatzet, ez? Oso labur jokatzen nahi dela partidu oso honenara goengoz, eta horrek Olatzi komodo egotea eragite dio, ez? Aurreko joku hori asko dominatze dulako. Eta pixka luzego mantenduko baluke, zalantza gehiago eta lan gehiago jarriko lizkioke. Ondo, sake luzea, oso ondo enarak, beste pelota daka, dejada zabalean eta asmatu egin du berriro. Eharra dejada. Bai, daka kriston errestasuna, dejada zabalean motatzeko, errestasuna handia daka eta txapleketa osoan nekaragarri egin du, pilotaria dorkari guztiei, eta, bueno, pizkanaka, tantoak ari dira gaitzen, eta horrela jarretzen duen, sakearekin eta bere hurrengo pilotakadarekin. Orduan era sakera. Arrimatu paretan, Olatzek, ezin eraman ondo enarak, laugarren tantoa sakez, 13-19, eta bueno, badirudi pizkanaka partidan sartzen ari da. Ez dakit berantu den edo ez, baina bueno, bentsat, partidoa 22 aldu arte ez da bukatu. Hoi da. Mirenek esan duen bezala oso borrokalaria da, eta partidua bukatu arte ez du etxiko. Beste sake bat, enarak. Luzea ere, arrimatu gabe. Olatzek errestoa alturarekin. Oso ondo luze enarak. Nester dira joan. Eta hor daka pilota enarak. Eta bukatzeko, baina ezin izan du txokoan dejada bota. Azkenean, dut, pizkat bote motelago eta sabrera junzaio bote egin du pizkat txarra eta sabrera junzaio bote hori eta ez diola eskua azkenean ondo sartu dejada botatzeko. Bai, oso motxigatu zaio pelota hori, ez?
ez joan indarra askokin pelota hori, enaran desplazamentua bilatzezun pelotakada bat zan, eta bueno, lortu du helburua, ez? Bote labor horrekin eta enaran bukatzeko nahiarekin, bueno. Etxin dejada botatza jonda. Zakea Olatzek, arrimatua, ondonarak baina, lehen dibiziko kuadran utzi jarra ezolatzi, oinetara, eta oso ondo Olatz. Oso ondo oinetara, mugiara aziz edo bestela oinetara, badaki ja, etxetik basokan estrategia jarrita ja Olatzek, eta oso ondo ari da asmatzen final honetan. Enarare bai mugimentutan, badaki ez dela pelotari azkarrena, eta badaki asko kostatzen zaiola, edo pelota azkar horietan muitzea kostatzen zaiola, ez? Aprobetxatzen nahi da hortaz. Horraian pixkak egixo zabaldu nahi zula emateu, baina ikusia nahiz eta zehatz-mehatz bota, balio dula. Azkenengo sakea Olatzetzako. Enara kondorrestoa, bote txarra ingo du. Ondo Olatz paretara norabidatu. Hor dauka Olatzek aurrean, eskerrez, luze, ondo Enarak boleaz. Olatzek motz, zokora eta ondo eraman Enarak. Luze eskerrera, oso ondo Enarak, eta tanto hindu. Igual izango da tantorik pilotatuena eta igual ere bai tantorikoa hasta politena ere bai. Bai. Pilotatuena ez da izan, pilotatuena 11koa izan da, 10koa izan da, baina, baina arteko politena izan dela esango nuke. Eta oraindik ez du nahi Enarak partidua galduta betxala eman, eta orain Zakarekin eta hurrengo pilotakarekin orain aukera izango du pizkat hurbiltzera markagailuan, asmatzen dituen dejadekin eta bi paretekin Zaketa eta Geroko pilotakarekin eta beha hurbiltzen den markagailura. Haupanara sakean, luze baina arrimatu gabe, oso ondo Olatze alturarekin eta luze. Luze ere bai Enara ondo alturarekin eta luze biek, laugarren kauderan biak, oso ondo, hori da. Pizkata horrelago dauka orain Olatzek pilota, dejada, eta oso ondo arrimatua, eta Enarak ezin izan du eraman eliteko emakumezkoen bigarren txapelketa hau, iaz Olatzi iez egin dio, leire garaik irabazi egin zion Gasteizen Zaramago pilotalekuan, baina bigarren urtean Olatzek bigarren aukeran eskuratu egin du txapela. Eta merezimendu osoz, bere lana oso txukin indu, oso inteligente jokatu duela esango nuke. Ez du arriskua handirik hartu, aukera ikusi duen gantxo pare bat bota ditu, baina bestela ez du ezer berezirik egin behar izan ez. Oso seguru, indarrakin, potentzia handia, eta Enarari mugimendu horiek forzatu ditu, tanto eskuratzeko, hasi que zorionak. Etxetik lan asko indatorria Olatz, eta Enara, ez nik uste ez diola aukera ere utzi bere jokoa erakusteko, eta merezimendu osoz txapela etxea bai. Hori da, eta baita ere, mila esker ere bai zue biei, orain elkarsketaren egingo digu Olatzi, finalako txapelduena, baina itxaso erazun eta Miren Lararte, mila esker hemen gaur finala komentatzeagatik, eta segi gogor, nahiz eta finaletan biek galdu izana, hurrengo urtean aukera izango duzue berriro ere, txapelketan borrokatzeko. Eskerrik asko. Esker zuri. Hau dana altzero baten. Hoi niko divertiot. Sema zeusa super. Ikusetan, hostia, behar.
Bueno, eta hemen badugu Olatz Arrizabalaga eliteko bigarren txapelketaren txapelduna, iaz txapela iez ingusten zuen, baina bigarren honetan ez dizu iez egin eta merezimendu osoz, txapela zuretzako. Bai, bueno, egizea txapelketa ona indotela, nik uste dut, igual finala nik uste dut txarren jolastu duten partidu izan dela, baina bai gogoak eukiotez, pasan urtean horra eskapa oinaten azken momentuen, eta urton begizen tartien jarriat, eta gurenean atara txapela hau, eta oso pozik. Ikusi dugu partida, 10 tanto eskuratu dituzu sakearekin, mina ekaragarri egin duzu sakearekin, eta gainera gero aurreko kuadrotan ere bai asmatu egin duzu, abiedura eman diozu, eta enarak ikusi dugu ez da bila bat ere gustora. Bai, nik uste dut frontoia uniretzako egokia hau azala, ez? Azkenien frontoi bizia zan, lurretik asko urteota zan, eta ikusi dut saketan bai bote askorik ez balaiten, buelo askorik ez eukan, eta orduen hori niretzako komeni garrantzi izan. Eta bai, azkenien txapelketa guztian zehar sakearekin mina asko indot, pelota biziak eta bizi dut ez beti, eta azkenien asko entrene dut gauza bada saki, eta da posik behintzet horregaz nik uste dut hori barik partidu komplikau ingo jatela asko. Ez dakit zeriko ez da dokan, baina karo, klubereko bi piloteriak zarete, asko elkar ezagutzen zarete, bera 10 urte gazteagoa da, 16 urte, zu 28 urterekin esperientzia gehiago dakazu frontoian, eta nik uste dut hori frontoian ikusi dela, ez diozula bat ere narari gustora gotea, mugia arazi duzu, saketik ikaragarri asmatu duzu sake motzarekin eta pareta bilatzen, eta nik uste dut hori eragin handia daukala elkar ezagutzea, esperientzia ere bai, eta nik uste dut enara ez duela bere mailari honerik eman. Ez, nik uste dut, esperientzia beti da plus bat, nik enaren adinean eukanean bebai, egia da asko juten nintzela partidutatik, eta azkenengo urteetan behintzet partidutan beste lasaitasun bateaz joatenaz, urte asko dara batez pelotan jolasten, enara urte guztian zehar entrenatze dut, ordene oso ondo ezagutze dut, eta nagusitasun horrek emoten du apurtxu dut, lasai hartu, begiratu bestak zeiten daben, eta nik uste dut parte horretatik eskerra gehiago topatzat, eskerragaz ez da ibili oso gustora, eta hori, banekien, nahiz eta berak takadain, sake hartzenean momentuan ni atakera paseko nintzela, orduen, parte horretatik, parte psikologikotik baneko gustora. Nabaritu da, eta zorionak Olatz, txapelagatik, eta mi esker ikusintzule guztiei, eta orain sari banaketa diengo du, eta merezetako txapela emango dizut. Bai, eta gauza bat, amendik animo guztiak leire garaintzat, pasan urtean txapeldune bera izen zen, kriston ilusioa eukideu txapelketa hau jolasteko, eta amendik besarkada bat, eta ia hurrengo urtean, niko nino arantzatzu hori dekot beran kontra irabazteko, ordena ia finalin gauzen biok hurrengo urtean. Oso ondo, baina ere leire gara ikusten dugun hurrengo urtean, 3. edizioan, hemen emakumezkoen latardiko txapelketan, eta berriro final hori, iazko final hori errepikatzen den. Mi esker. Bai, eskerrik asko zueri.
Sí, está en medio, está perfecto. Un poquito. Bueno, ya presa sari banaketari egiteko, ya vamos a arrancar con la entrega de premios. Hoy contamos con la presencia de Natividad López de Unai, la alcaldesa de Burgos, ere etorri da Leania eguteko alcaldesa de bai, eta Euskadiko Federatutatik itxaso eraso Ani Bañez Arabako Euskadiko elkarteko lehendakaria eta Edu Lobato, también el vicepresidente de la Federación Alavesa de Pelota. Por favor, acercaros aquí a la mesa de entrega de premios y arrancaremos con la entrega de premios. Y antes de entregar los premios a campeones y campeonas de élite femenino, vamos a hacer entrega de estos 7 jornadas que se han jugado en Maestro, en el Ciego, en Alegría, en Lantarón, Cigüeña y el Burgos. Todas las chicas en categoría juvenil han jugado partidos amistosos y para ello también hay un pequeño premio que van a recoger. Horregatik hurbildu, pilotariak acercaros a la entrada para recoger vuestro premio. Lorea Fernández de Barrena, Luca Uray, Beati Antolín, Zaramagati, Jaione Fernández, Zaramagati, Jaione Merino eta Araetxe Fernández de Gara. Miquel. Medio. Eso. Ahora entregarlas. Durante estas 7 festivales de participantes de los clubes y escuelas de pelota, y probablemente podemos estar jugando el de aquí a 2 o 3 años. Gaurteko emakumezkoen egiteko tardiko txapelketako azpi txapelduna Lea Ibarrati, Enara Gaminde.
Fondo de Mavilla, pelota discordional sin problema, cae podium. Todo seguro. A ver, porta, Miquel.